Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abuztuaren 29 asteartea, bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik, oporretan buelta, Patxi Urrutia gure ohiko kolaboratzailea hemen izanen dugu gurekin, azken albisteak komentatzeko, bai mundu mailan, bai Espainia edo Euskal Herria mailan, eta bestetik, Berriozarko jaiak bihar hasiko direla, hemen izanen dugu Fermin Irigoyen, Berriozarko kulturteknikaria, eta Ferminek kontatuko digu aurtengo programaren azken berriak, eta pasaden urteko balorazio bat eginen digu, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1825ean, Portugalek Brasilgo inperioaren independentzia onartu zuen 1.000.000 libra esterlina ordaintzearen truke. Urte batzuk geroago, 1929ean, Graf Zeppelin alemaniarrak, lehen aldiz eman zion munduari bira airez. Egun berean, baina 1976ean, San Franciscon, Estatu Batuetan, The Beatles taldeak bere azken zuzeneko kontzertua egin zuen Candlestick Parken 42.500 pertsona bilduz. Eta bukatzeko 2005ean, Katrina urakanak sekulako hondamendia eragin zuen New Orleansen, hiriaren 80% urrazpian utziz. 1.600 hildakotik gora Mississippiko estatuan. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Euriborrak behera egingo du abuztuan eta arnasa emango die 50.000 hipotekaduni baino gehiagori. Urte eta erdiko igoeren ondorengo lehen jaitsiera izango da. Badirudi, 4,07an geratuko dela, uztaila baino zertxobait beherago, 4,15ean zegoela. Joera horrekin, 2024ko apirilean nabarituko lirateke merkealdiak. Ezkerreko berrietan batetik, emakumeek eszedentzien 87% eskantzen dute senideak zaintzeko. Bestetik, espetxean sartu dute 13 urteko neska bati sexu erasoa egiteagatik atxilotua. Jarraian, garraio publikoa ez da iristen Iruñerriko 23.000 biztanle baino gehiagora. Eskuinean, Alfredo Martínez Larrea, Osasunbideko kudeatzaile berria. Futbolean, Brujasera sentsazio honekin. Valentziako garaipenak hegalak eman dizkio Osasunari itzulerako partidurako. Alboan, frankismoko bunkerren berreskuratzea. Gazte voluntarioek gotorleku horiek zaharberritzen dituzte Pirineoetan. Argazki nagusian, ehunka lagunek txartel gorria atera zioten Rubialesi Madril erdialdean Jenni Hermosoren alde eta matxismoaren aurka egindako manifestazio batean. Titularrean, fiskaltzak Rubiales ikertzen du sexu erasoagatik. Jenni Hermoso jokalariari dei egiten dio bere salaketa publikoa formalizatzeko baimenik gabeko musuaren ondoren. Bukatzeko, federazioetako lehendakariek aho batez eskatu dute Rubialesen dimisioa. Diario de Navarrako titular nagusian, Javier Esparzak Sanzen kritikei erantzun die. Bidegabeak dira eta min egiten diote UPNeri. Eraso pertsonala ikusten du presidente ohiak azken estrategiak zapuztea. Argazki nagusian, Iruñeko Sarasate pasalekuaren berrurbanizazioak ez zuen udal adostasunik lortu eta 2021ean gelditu zen. Izenburuan, Sarasaten berriz astea. Ibarrola alkateak estudio berriak enkargatu ditu pasalekua berriz diseinatzeko. Eskuineko albistetan batetik, Nafarroako biztanleriaren ia erdiak gehiegizko pisua du. 10 gizonetik 6 gizenak dira, eta emakumeen artean 10etik 4. Bestetik, argazki txikian, sutea Izarbeibarren. Izarbeibarko suteak 628 hektareak kiskali zituen, erdia Mendigorrian. 75 hektarea zuhaitz erreziren, eta 230 hektarea Sastraka eta Larre. Jarraian, kamerak Iruñeko tren geltokian taxiak kontrolatzeko. Garako titularrean, Sanzek Esparzaren aurka egin du eta UPNren krisia agerian utzi du.
Gobernura iristeko 3. saiakera zapuztuaren ostean, Javier Esparzak alderdia baretzeko egindako ahaleginak eten egin ditu Miguel Sanz presidente ohiak. Argazki nagusian, Israelek 34 adingabe palestinar hil ditu aurten. Israelgo indar armatuek 34 adingabe palestinar hil dituzte 8 hilabete baino gutxiagoan, Human Rights Watchek atzo ohartarazi zuenez. Behan, Iñaki Egañaren erreportajea. Jesus Galindez argitu gabeko heriotza baten 60. urteurrena. Berrian, argazkian, Jenni Hermoso Espainiako selekzioko jokalariaren aldeko elkarretaratzea atzo Madrilgo Callao plazan. Titularrean, sexu erasoagatik ikertua. Espainiako Futbol Federazioko presidente Luis Rubiales ustezko sexu eraso batengatik ikertzeko diligentziak hasi ditu Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak Jenni Hermosori eman zion musuagatik. Behan, Leandro Azkue, Eusko Jaurlaritzako arrantza zuzendariak dio arazoa oso urrutitik ekartzen diren espeziekin daukatela. Hausnartu behar genuke zer kontsumitzen ari garen. Amaitzear da hegaluzearen kanpaina eta arrantzaldia oro har ona izan dela dio. Nahiko genuke freskora gehiago joatea, baina merkatuak agintzen du, gehitzen du Azkuek. Eskuinean, eskola garraioa kolokan dagoela esan dute autobus enpresek, ikasturtea hastear dela. Behan, Jesus Tapia Arantzadi Zientzia Elkarteko arkeologoak dio, neandertalek irizpide batzuk zituztela eta gai zirela estrategiak planteatzeko. Bukatzeko, Marta Quintas Mondragon Unibertsitateko irakaslearen esanetan, guraso autoktonoek baino gehiago nahi dute etorkinek aurrak unibertsitatera joatea. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Kristina Ibarrolak iragarri du Sarasate pasalekuaren proiektua desblokeatuko duela. Pasalekuko zuhaitzei buruzko 2 azterlan berri agindu ditu. Ibarrolaren esanetan, politena plataforma bakarreko pasalekua bat izan litzateke, baina zuhaitzik moztu gabe. Hau izanen da, irailaren 6an eginen den lehenengo hirigintza batzordaren gai nagusia. Beste berrian, gizon bat atxilotu dute Iturrama auzoan emakume bati sexu erasoa egiteagatik. Iruñeko udaltzainek 71 urteko gizon bat atxilotu dute 22 urteko neska bati sexu erasoa egitea egotzita. Gertakaera ostiral goizaldean izan zen 3:30 aldera, ibilgailu baten barruan. Salatzailearen arabera lo geratu zen eta esnatzean konturatu zen gizona sexu erasoa egiten ari zitzaiola. Bukatzeko, Lekarozko Kortaria Infernuko Gasnak irabazi du 4. aldiz hartzaileguneko gaztaleiaketa. Gorraizko gaztelua, golf eta spa hotelak erosi zuen gazta erdia 4.750 euro ordainduta. Uharte Arakilen ospatutako hartzailegunaren 55. edizioan Antonio Alustiza Aresoarra izan zen irabazlea Txiki Zakurrarekin. Argazkian Julen Arburua, Kortariakoa. Kaixo eta ongi etorri, gaur gure kolaboratzaileetako nagusietako bat daukagu hemen, Patxi Urrutia, arratsaldeon Patxi. Baita zuri ere. Zer mozu oporrak? Oso ongi. Oso ongi, ez? Guk ja ez ditu zuek bezen bat gozatzen, urte osoa azkenean erdi oporrak izaten ditugunez, ja ohitura gehiago daukagu eta normalago egiten zaigu, baina, bueno, azkeneko 2 hilabete hauek oso ongi pastu ditut. Duela 2 hilabete hemen azken elkarrizketa izan genuen, ez dakit zeintzuk izan ziren jorratu genituen azken gaiak, baina bueno, hainbat gai aipatu ditugu orain aurretik, eta hasiko gara mundu mailan pixkatet, zer gertatzen ari den kontuetaz. Ego eta Ipar Amerikan zehazki hauteskunden inguruan zertxo baitez? Bai, bueno, beti ikusi behar dugu gu parte txiki bat garela, Euskal Herria txikia da mundu guztiarekin konparatuz, eta bueno, gauza asko gertatzen diren leku guztietan, eta batzutan gertatzen direnak berzetan ere izaten dute eragina.
totus bat dugu, gure tartean duguna, eta horren inguruan gauza desberdina daude. Eta ikusteko gauza bat da, azkeneko bola daunten, hauteskunde proiektzio batzuk izan dire, Ego eta Ipar Ameriketan. Ipar Ameriketan hor dugu ero bat horrastatzen ez dakiena eta zozokeriak erraten ari dena, eta hori da, teorian behintzat munduko gizonik ahalsuena, pentsatzu gainerakoa nola izango diren, gero baditugu bertze zenbait lekutan non, kandidato bat, hautetsi bat tirokatu dutela, bertze batzuk horrai direla, beraien lehen gaiak, bereiek eskuratu nahirik, bertzenaz multinazionalak ebatzi egiten diztelakotz, eta horre indarra erabiltzen da dirua ateratzeko. Azken finean hor arazo larri bat dago, zeren eta ekonomiak edo interes ekonomikoak agintzen dute zer eta nola gobernatu behar diren munduko herrialdeak. Eta nahiz eta erratia errez den, baina beti kezka izan behar dugu, norabaitera aukeraren balimedare bultzatzeko egoera desberdin bat, eta bilatu bertze gizarte bat, edo bertze gizarte baten bidean jartzea gure jarrera, gure jokabidea. Eta ikusi dugu hor dagoela inbertze arazo, hor daudela konpondu beharrak, ez dela unitza handitu, eta gainera, Europara ere iritsi dela gerra, eta hor daukagun hoi, iztakiku xuxen zer informazioa dena, ematen digutena, dena falsua da, zerengatik imposible da, beraiek erraten dituztena denak egiak izatea, ez du ez buruik ez belarrik, zentzurik gabeko hainbeste gauz erraten dituzten ez. Hor dugu Afrikan ere hori sortu dena, eta Afrikan ere lehen gaiak eskuratu nahi dituztelako. Badago arazo bat mundu unten, eta arazo hori da, gutxi batzuk gero eta diru gehiago nahi dutela, etekin gehiago beraintzen nahi dutela erabili. Eta hori ezinezkoa da, baina hortara jokatzen dire, eta gero, Estatu Batuak galdu dute ekonomia mailan munduko nagusitasuna. Eta azken finean nagusitasun militarra izan zutena eta daukatena, ez da aski beraien diru gozea asetzeko, eta hor badugu animeleko arazoa. Hor rollo bat da, komplikatua da, edo nahasia dago, baina dena den kezkatu egin behar dugu eta gai hauek ezagutu ere bai, zerengatik bezaraz animeleko gezurre sartzen dizkigute, eta gurire jokoz kanpo uzten gaituzte. Horrelako zerbait, niretzat behintzat oso kezkagarria da gaurko egunean gertatzen ari dena munduan zehar ekonomiarekin. Laugarren aldiz ere atxilotu dute Estatu Batuei begira Trump, ez? Zer gertatu da Trumpekin? Trumpekin, birezazu, fundamentuik ez duela. Eta gero bere demokrazia zere irri egiten duela. Nora dirua baduen berdin zaio harreke fandango, berdin zaio bata edo bertzea, ez? Inolako errespeturik gabe bere jendearekiko eta demokraziarekiko ere bosta xola zaio. Berak badu dirua, berak egiten du nahi duena, eta gainera eraten duzu pentsalari ospetsu bat izango zela, bertzek ikusten ez ditugun gauzak ikustite, zabaltzen dituena ez, baina bera astokirten bat besterik ez da, eta astokirten guztiak erraten dituzten, astakeriak errepikatzen ditu, eta gero txulo bat da. Eta, horrelako persona batzuk atratzen direla, eta ikustea bakarrik, izeten aldirela Estatu Batuetako presidentea, horrelako bat izeten aldera, niri ikeratzeko moduko zerbait irakusten. Hemen ez dago demokraziarei, baizik eta hemen zirko bat dago. Zirko, gainera, bera irrite, berak beharko zuen babestu podere judiziala Ameriketako, baina berak irri egiten du hortaz, ez? Horregatik, egoera, alde batetik pobrezia mantentzen duen egoera, bertzaldetik txulokerie badagoen problema, bertzaldetik berri zenbait jendek hainbertze diru irabazten dutela, 14.000 milioi euro irabazi dute Espainiako bankoak, 6 banko importanteenak, egoera hemen kezkatzeko modukoa da. Ez naski pobrezia dagoelako, baita ere horregatik, baizik eta hortik ateratzeko modurik ez dagoelako, zeren batzuk hartu dituzte hor dauden, tresna guzie beraien eskura dituzte, eta beraiek aprobetxatzen dituzte beraien aberasteko eta bertzeak izorratzeko. Kezka berriz ere, zer nolako etorkizuna dugun, eta nola aprobetxatuko dugun gure tartean ditugun almenak jendea hobe bizitzeko eta elkarren arteko harremanak hobetzeko. Zer gertatu da bankuekin ba? Bankuekin gertatzen da, gobernua dago bankuen mesedetan, eta orden hartzen dituzte zenbait
neurri, gobernuak hartzen ditu zenbait neurri teorian iduri dutenak ez direla deus, baina hori daudenak. Adibidez, zer gertatzen ari da gaur, hau, detaile txiki batera jaitsi, zer gertatzen da gaur begarriteko hoiekin, aurikular direla hoiekin? Nork azaltzen algaitu guri horrelako garbantzo baten neurriko piezatxo batek 5.000 euro balio duela? Zer dago horren atzean? Zer horren publizitatik eragarria? Hor, bankoak badakite, gobernuak hor lagunduko duela, pompa sartzen dire hor. Zertaz gure argiaren prezioa dago goitite beite? Non dago desberdintasuna, zenbat izerdi gehiago atratzen duzu gaur goizeko lauetan, bihar atxaldeko 6etan baino, horrelako pieza baten prezioa igotzeko. Horiek denak zalantzan ditugu, horiek denak ez ditugu argitzen, eta horiek ez bat ditugu argitzen, gaude tonto batzu bezala, eta horrela bankoak egiten dituzte bat batean hipotekak igotzen ditugu hainbertzen. Mega karri palata xaskitua eta bilduko dugu hemengo diru pila guretako, ez? Eta ez dago kontrolik, eske kontrol izetia omen da komunismoa. Alaratuta, eta, hobe, etortzen bali mezen geixo, eta horrekin gabiltza. Eta arazoak alde guzietaik, eta dena da egoismoa. Egoismoa bakotxa nahi du, diru gehiago, eta berdin azken finean pobreak dire, zerengatik gasto ahalmen gutxi dute. Oiek, hainbertze diru dute non gastatzeko almena txikitu egiten zaie, oiek gastatzen dute eguneko 10, zaia 12 ezin dute gastatu ez dakitelako zertan erabili. Iruñerrira bueltatzen bagara, mundu maila alde batera utzita, uztailaren 23an izan genituen hauteskundeak eta ez ditugu komentatu gubion artean. Nola baloratzen dituzu hauteskunde hauek? Bueno, nik uste dut aldaketa handi bat izan zela, nolabait bipartidismoa edo hautsita dagoela, eta bertze talde batzukin ere eztabaidatu eta solastu egin behar da. Bertze aldetik berriz izan da hor jokaldi magistral bat nik uste dut, eta bilduk egin duena, lehenengo momentutik errantzen hau dugu guk egiten dugun proposamena, eta hau egiten dugun, eta gainera oso proposamen positiboa, soziala eta solidarioa zen. Guk oken kontra, PP gure langile eta jende xeen kontra dago, guk oien kontra eginen dugu, punto. Eta oien kontra egiteko gure esku dagoen guzia guk eginen dugu, eta kitxo. Zer pasten da? Jendietzeko noituretu horrelako proposamenak entzutera, eta horrelako proposamena praktikara eramatea. Eta horrek gelditu dire denak, aho zabalik, zertaz zeren. Gati, dena dire oso demokrata, dena dire oso partertzaileak. Baina jornalak nahi dituzte beren jendeentzako, eta beraien nahi dute izen hau, eta hau nahi dute bertzia, ez? Beren, daude oso tradizionalak politika mailan, nahi dituzte proposamen politak egin, sola sederrekin, ustezta horrekin konpontzen diren gauzak, ez? Eta, hemen hor galduta egon dira. Eta hor gaude oraindik ere, dena egiteko daukatez, erengatik gu gara gaiztuak. Mundu unten garan gaiztua jende bakarrak dire bildukoak, eta horiekin ezin dute hori jolastu, hor dago gure proposamena, bilduk egiten duen proposamena hor dago. Horai, soek indart egiten bale du proposamena, gure botuak izango ditu. Ez da inolako zalantzarik. Baina ez dakite nola egin, ez dakite nahi dute bertze gauzetan, eta nahi dute. Baina nahi ez dutena da, gizartea lagundu, gizartearentzako proposamenak egin, gu kanpo badaude, edo jendea talde hoi kanpoan gelditzen bada. Eta zer egin behar da? Ni uste du ja ordu dela hasteko gobernu egiteko. Zertaz? Badirudi azken finean garrantzeri bat ez duela gobernu batek herrialde baten kudeaketan. Zeren eta egoten dira aste bat, bi aste, hilabete bat, 2 hilabete, 3 hilabete, gobernurik gabe eta hemen ez da zer pasten baina, hau zer da? Hau zer da, itxuragatik bedera aldatu beharko zuten beraien jarrera, beraien jokamoldea, ez? Hain importante bali da gobernua, goizoko 6etan hasi beharko ginateke hau aztertzen eta hau lantzen eta hau haintzen. Baina, dirudienez, horrek ez du hainbeste garrantzia. Garrantzia da, ni hau izatea, edo zu hoi izatea, bestea baino. Eta, hasi beharko dugure zerbait mai gainean edo zartako bat ematen erran, ez? Aizue, aski da, hasia gobernatzen, eta ikusi zer gerta daiteken bertzen, ez? Hemen gauzak aurrera eraman behar ditugu, baina gure kontrolpean baina bera.
Arazoa da, gure bezalako demokrazia burges batean, azkenean agindu egiten duena da dirua. Eta horrek egiten du, legalizazioak eta legeak eta horiek egiten dute. Bertzek ematen dute oniritzia, baina egiazki lantzen dituztenak horri probetxoak entzeko bertze batzuk dira. Eta argi dago, dirua ari da markatzen, eta horrekin gerota gehiago hautsi egin beharko da, berzenaz munduaren badago aldaketa, kizpin aldaketa. Txina, India, hori denak hor daude, nola ditzen dire, egun horretan izan dute bilera, herrialde hori denak, munduko populatuenak, eta Okzidente deitzen duen izan bagara, 300 milioi bakarrik, hori dire 4.000 milioi. Eta azken finean horiek agindu behar dute. Eta bueno, kusiko dugu horren ez epasten den. Nik uste dut hobe izango genuela gu ere horrekin hasten bakinen pensatzen bertze modu batean ez gu garela mundunteko zentroa, baizik eta parte bat, eta parte iskasi bat, iskasa neurriz edo kopuruz, eta iskasa logikoki. Feijok orain kontaktuak mugitzen ari ditu eta uste duzu EAJaren babesa lortuko dula? Nik uste dut hor ez dagoela bertze biderik. Bizazu, PNV inoiz gaten bali mezen orai PP-rekin, urrengo hauteskundetan nola aurkeztu behar zuen. Erren nahi dut, joder, egoera larri batean, igual non justifikatzen alko zuen horrelako zerbait, baina nola, imposible da, bueno, eta lehenengo egunean errantzuen gainera, ez da jarri ere ez zirela eginen, eta bueno, orai zertan dako hola aldatzako. Nik uste dut PNVek lehenengo egunean errezituela horko untziak eta untzi horiek errea daudela, eta horiekin ez digula inolako errekarik pastenal. Hemen UPN ere krisian dago, ez? Bai, eta, bueno, pozik haude zenbait usurik, oso pozik. Zeren eta, bueno, hauek UPN da talde bat, non, fundatzailea, ondokoa, bertzea denak frankistutza dira. Hemen Frankoin jarraitzaile guziak hor daude bilduak. Eta, bueno, beraien, eta hor gehien bat, Frankoren regimen guzie bezala, ekonomikoa da gehien bat. Politikoa baino lehen da, ekonomikoa. Eta, bueno, horiek ja pastu ziren batetik bertzera, frankismotik bertzera, beraien ondasuna, beraien negozio, beraien bizimodua babestu zorritzen beti errandugu zenbaitzu behintzat, politikan zenbait, etzela frankismoarekin hautsi, mantentzen dela frankismoa. Epaileak frankisten semeak, ez bezait frankisten anaiak. Denak horri izan dire, eta, bueno, hortan, horiek ez pari meditugu aldatzen, baina, bueno, momentu batean, eta gehien bat ere bilduk egindako jokaldiaren ondorioz, gelditu da, hankazgoiti dena, hirugarren legealdia da. Guk ez dugu probetxoik atera. Bilduk ez du probetxoik atera erabaki horietak, ere dut probetxo elektorala edo, bostaxoela, importanti ez da talde batek probetxo atratzea egoerari, baizik eta da, gizartea nola hobeki bizi, gizarti solidario bat nola antolatu, hori dire gauza importantea dituguna. Eta horretarako, behar da lehenik bertzeoi kendu, zengatik bertzeoi da miseria, egoismo, eta behar da hori pixket baztertu, bidea usteko libre, bertze ideia batzuk, bertze filosofia bat, bertze bizimodu bat, bertze balore batzuk, goraipatzeko eta praktikatzeko. Eta, bueno, hau, horren alde dago, horren alde da egiten ari den politika, nolabait ere, ez da UPN-ek eskubide guziak dituela UPN deitzen delako, baizik eta hemen egunero iribili beharko dire eta programa batekin gainera, ez? Eta, karo, zerengatik importantia ez da zenbat boto, baizik eta zen nolako programa. Eta, bueno, hortan horrek errestu egiten du, beste programa bat bilatzeko jakinez ere, ez zaigule deus ezetik ekarriko guk borrokatu egin beharko dugula hori dena. Baina, bueno, lehenik ere bidean ez pasara jartzen ez duzu pausorik ematen, eta jarri gara bidean, ikusi dugu gainera, hirugarren legealdia gobernatu gabe eskuina, zaila urduri daude, Sanz oso urduri atrazen ere negu, eta, bueno, urduriago ere ibili beharko du, zerengatik eta, horiz egongo gara, eta beraie gainera nola tontoak diren, politikoki dire tontoak, ari dire, y dejaremos fuera a Bildu. Zein da arazo hemen Bildu, edo gure ekonomia, gure
sozietatearen eskubideak, demokrazia. Zer da hemen importantea? Zer da importantea? Hemen nola ez duten deus errateko bakarrik puskoinaetako nahi dut, baina hor sartu zaie beraiek ikusi nahiko luketen norbait hor barnean, eta zalatzeko aukerare badute, eta ja ez dire komodo sentitzen, eta horrengatik horren inguru hartzen duztelako zozokeri batzuk, inolako ekarpen politiko interesgarririk eskaini gabe. Hori galdetu behar nizun ere, Nafarroan gobernu berria daukagu, berriro ere 3 partidu honena, eta EH Bildu berriro kanpoan utzi dute. Bueno, kanpoan utzi dute gobernutik, gizartetik ez gaituzte kanporatzen eta gizartean egon da Bildu buru belarri, bueno, pues, orai egon den bezala Plaza de la Cruz, Gurutze plazan ere. Bueno, guk ez dugu deusarran, ez da egon garen edo ez, baina alkatesak indartsu errandu, hor, Bildu egiten ari daudena. Bueno, olako gauzak egiteko gai balimeda Bildu, ongi etorria. Oso ongi etorria, azken finean, horrelako gauzen ondorioz aldatzen da gizartea, eta horrelako gauzen ondorioz eta jarreren ingorioz, eta parte hartzearen ondorioz, pues lortzen dugu gure gizartea aurreratzea, demokrazia gehiago izatea, ekonomiare sozialago izatea, eta bueno, pues aurrera pausoa diroi denak partekatzea eta banatzea eta aberastasuna banatzea eta guretzat oso gauza importantea dire, eta horrekin pozten gara, eta Sanz eta Esparza gaten badire, liskarrian aitzera beraien artean gutxa lotuko ditugu basterretik. Ibarrolak Gurutze plazako parkina eten zuen, eta bazirudien geldirik geratuko zela ez, baina gaur bertan edo atzo agertu zen Sarasateko pasalekua berrurbanizatuko zuela, ez? Edo aldatuko zuela. Izan zen, badago horre zerbait lehenagotik egina, zuzen ez dakit ez du segitu gauzoi, baina bai, agertu da berze horrelako gai batekin nolabait ere nahi du agertu hor, agintari bezala, edo baita ere badago bertze gauza bat ere, atzo egunkari batean agertzen zen berria zeinen konstruktoriak oso kezkatu ziren, eskatzen zutela lur gehiago nahi zutelako bere eraikin gehiago egin. Eta begira, horrela funtzionatzen du ekonomiak. Juntetzen dire 3 enpresario konstruzioneko 3 eta politiko batzuk, eta, bueno, behar ditut 1000 etxe bizitza egin, zerengatik nire ekonomiak eta nire enpresa behar duei. Pues bueno, non egiten ditugu, hemen txe, venga, tori. Eta egin beharrean, behar bat betetzeko egin behar denak, egiten dute diru bat honi hornitu, eta hori gero esplikatuko dugu zertaz edo nola hornitzen dugun, ez? Kontradizio ikeragarri. Eta, bueno, pues horre ere badirudi horrelako zerbait badagoela, orai, zerengatik nik ez da non demonio sartzen dena inbeste etxe bizitza, baina, pues egunetik egunera, egetzen ari dira, Kristin Pilo oraintxe bertan badaude, pues 16-17 etxe bizitza egiteko proiektuak, ni ez zertako behar ditugu nahi inbeste etxe bizitza, edo zer ari da gertatzen hemen. Bai, klar, nahi dute inbertsioak egiteko diru horrekin. Baina hori ez da hemen dagoen arazoa. Hemen dagoen arazoa da, gaztek ez dutela etxe bizitzerik izeteko modua. Eta ez dutela gainera kondizio batzuten etxe bizitze batzuk lortzen. Baina, bueno, hor nahi dute politika hoi da. Lertzen duzu, politika hoi da. Ekonomia babestu batzuk aberasteko. Hoi da, importanteena. Eta horretarako bideratzen dire gainerako erabaki, azterketa, gauz guztiak. Azken aldian ere entzuten ari den beste albiste bat, emakumezkoen futbolen munduan, ez? Azken azalak direla, Rubiales. Rubiales entzuten duzunean zer datorkizu burura. Gauza bat eduten zait, hainbertze sarau eta juerga montatu zituztela putekin eta mozkortzen, eta ez da izer gehiago, federazioaren menpe, horren diruarekin, eta federazioen dirua da, Estatu Espainiarrean bizigaren denen dirua. Eta lapurreta batzuk direla, ebatzi dutelako gure, denena izan beharko zuen diru bat, eta erabili dutelako beraien plazeretako, eta esgoietzen beraiena. Eta niri gehien kezkatzen hauena da, horrelako tipuak sartzen direla izoko batean, podore harpratzen dutelek, egiten dutela nahi dutena, eta estatu unten, eta gizarte unten ez dagolako duintasunik, hoien kontra buru belarri sartzeko eta horiek hemendik desagertarazteko. Eta hori da ikeragarria dena, demokrazia ez, horrelakoak bizitzeko lur berezi hartzen dute,
Eta, claro, horrelako azitik begira zenolako plantak sortzen diren. Lapurrek, jokalariak, bueno, denak eta matxistak. Eta inolako errespeturik ez dutenak inori eta deusi, bakarri beraien gai. 600.000 euro kobratzen, ze demonio da? Presidentiak eguntza zerbait kobratzen omen du. Eta une 600.000, hau zer da, hau? Baina inork ez du hemen mundu gizartunten inork, bueno, erregea bezala. Erregea astopitua, zaharra. Zu, lenguan, 4.000 emakume gene egon dela, eta gainera, zu, tipo batzuk barzuten hartu, ez dut neska batzuk hartu hemen, eta eraman arat, eta lerroan patu bertzia pasteko. Baina, eta gero, oizen gizon handia, gure otzailen 23an salbatu ziguna. Baina esazu zenolako gizon importantea, inbertze karpen egin gaituena hemen herrialde unteko jendei. Baina zer demonio da, nola dugu hain pensamolde eskaxa, nola sinesten dugu, eta nola ez dugu duintasunik denak errateko, benga, aski nahiko, kakazara, zuek etzate ustel batzu besterik. Eta, pentsazazu politikariek jabadugu lana, naiz eta gobernuen egon edo gobernuen ez egon, zenolako lana badugun egiteko gizarte hau pixket obera eramateko. Eta zer uste duzu gertatuko dela azkenean Rubialesekin? Ze ez du dimititzen. Rubialesek dimititu behar du, ezin da mantendu golako persona. Baina ez du dimititzen eta gainera erabiltzen ditu. Dimitituko du zerengatik jendea hor dago dena. Ulertzen duzu. Badago bertze podore bada dirua, eta horiek antolatzen dute, baina bertze podore bat da herriarena. Eta hori gostatzen da gehiago, hor ere pizten da. Eta gaur ez bada bihar izain da, edo etzi izain da, baina noiz baitera atrako da. Nork erran behar zegoen guri horrelako liskar bat montatuko zela musu baten truk? Inork. Hau da, gainera, badire 50 kasu gehiago, asko zere larriagoak, eta ez dute olako ondorioak izate zertaz, ez direlako jakiten, edo momentu txarren batian delako, edo bertze arazoiagatik eta hemen. Hau da, Al Capone bezala, Al Capone zuten atxilotu jendi hiltzeagatik, Al Capone atxilotu zuten zergak ez ordaintzeagatik, eta hemen ere horrela, ez gai importantena. Eta izango da, eta bueno, eta badua onditzen, eta gainera, mire zuzuk, arratoiak untzitik igeska, kusten dituzunean beldur, untzioi badua ondoratzera doa, eta hemen gertatzen ari dena, entrenatzailea ere dimititu du, eta inbertzelekuten dimititzen ari dire, eta horreik, momentu batean, pumpa, orain heldu, buelta main du, untziak eta denak desberdin izin da, hemen denak izango dire gero horren alde. Baina gero guztiak berdinak dira, txalotzen zutelako. Bai, baina interesa behiratzen dute eta dimititu behar duela, ni sinetxita nago dimitituko duela, ez duelako berzaukerarik izanen. Aztu zait aipatzea, baina ere gai interesgarria, Sancho eta Edwinen gertatu zena. Sanchok hil zuela Edwin. Bakizu? Ez du segitu. Ez duzu segitu. Ez dut bat ere gaiak uste dut horrei direla, ikeragarria iduritzen zait. Ikeragarria persona bat 14 pusketan austea, eta gero, horren ondorioz, gainera tratatzen, prensa, tratatzen, ez dakit, nik loteriko jokaldi batean edo zerbait tokatutako zerbait ero balitz tartean hor dugu Bizkaiko kazetaria hilabete terdi justu eramaten duena, nola du izena, ez da gizu? Bai, hilabete terdi Poloniako kartzelian dagoena. Eta ez diote horrendik erran zertaz prozesatu dute. Moreno, Bilbotarra da. Eta horri buruz, pesazu, zuk bera ere etzinak izun, eta ez dute lakoz publizitaterik eman, baina bertzia berriz, hor dugu nik ez dut deus begiratu, baina bueno... Nik ez da baina entzuten dela. Bai, karo. Ikera garria, eta bueno, eta tratatzen dute gaia, ez da kriket partida bat baliz bezala. Informazioa da, bere amagan da, eta ikusten dut, asasun honez dago. Eta ez da gizar, hau zer da? Hor sektaren bat badago tartean, hau ez da arrunta, baina ez dute argitu nahi, eta gainera gero nolabait ere sartu nahi digute, personaje normal da, kakin du. Ez, hemen askoz ere gehiago badago. Eta, behar du izan, zerengatik ez. Nola? Ikaragarria, iduritzen zen gainera ikaragarria dela norbait
bueno, pues hil dezakezu berotasun momentu batean. Baina pusketan moztea, eta gero gordetzea, eta gero botatzea, eta gero... Baina beti gertatzen da, depende nork egiten duen, eta zenbat diru duen, ez, pertsona horrek. Erdera zerten da, bi heldu dire andre batzuen ondora, emakume importante batzuen ondora, moskor-moskorrakinak, eta bat da beratxa eta betzea pobrea. Pobrea da torrek, ke asko, ke borratxo. Eta bertzea heldu dele, ke simpático y ke original está el muchacho. Hori. Gauzak ez dire berdine, segunetan aurkiten zen. Orduan, hemen utziko dugu, urrengo hilabetean, espero dugu gobernua sortuko dela, ezagit, ez? Bai, irailaren 26an, suposatzen da. Nik uste du, zerengatik hau, bueltan mamardu, bai. Eta hitz eginen dugu, gogoekin hitz egiteko, ea gobernu berriaren inguruan, zer espero. Hitz egiteko arazo gehiagirik ez dugula, osea, jarriko gara berriz. Hurrengora arte, beti bezala plazer bat, eta ja, bueno, hilabete berri bat, oporrak alde batera utziko ditugu, eta atope hemen, ez? Zintzo. Zintzo. Vale, oso Mi esker, Patxi. Vale, zuri. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur iparraldean euria egiten jarraituko du, baina zaparradak ez dira aurreko egunetan bezain ugariak izango eta euri gutxiago pilatuko da. Gauean ordea zaparrada mardulak bota ditzake, kostaldetik gertu bereziki. Hegoaldeko zenbait lekutan ere euri pixka bat egin dezake, baina euri txikia eta noizbehinkakoa izango da. Zerua hodeitsu egongo da orokorrean, baina ostarteak zabalduko dira tarteka, batez ere hegoaldean. Mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea aurreko egunetan baino indar gutxiagorekin ibiliko da, baina oraindik ere bolada gogor batzuk neur litezke. Tenperaturak berdintsu jarraituko du. Asteazkenean, hegoaldean ia ez du euririk egingo, baina iparraldean bustitik jarraituko dugu. Egunaren lehen partean batez ere. Orduan zaparrada handiak bota ditzake. Egunaren amaieran berriz atertzera egingo du. Hodeitza aldakorra izango da. Hegoaldean ostarteak gailenduko dira eta iparraldean berriz hodeitza trinkoagoa izango da. Egunaren amaieran ostarteak nagusituz joango dira denean. Ipar-mendebaldeko haizea, kostaldean eta Ebro ibarrean gehien bat zakar ibiliko da, baina amaieran ahultzera egingo du. Tenperaturan aldaketa handirik ez. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Fermin Irigoyen daukagu, Berriozarko kulturteknikaria. Arratsaldeon, Fermin, eta ongi etorri. Arratsaldeon, mila esker. Asteazken honetan bihar bertan dituzue Berriozarko jaiak, ez? Igandean amaitzen direla eta gogoekin nola aurre ikusten dituzu? Bueno, ni barrutik ikusita, lan eskerga dugula aurretik. Baina bai, oso momentu bereziak dira Berriozarko biztanle guztiendako, gogoz hartzen direnak, orduan baita ere iristeko irrikitan. Zenbat denbora daramatzazue prestatzen aurtengo jaiak? Zakit nolabait hasiera ofiziala honen prestaketari urtarrila partean egiten diogu. Naiz eta aurreko urteko festen balantzea egiten dugun eta hortik abiatzen gara. Zer atera den ongi, zer atera den geizki, zer dago hobetzeko, edo nondik nora horko balantzetik hasten dira. Baina bai, urtarrilan ja ekiten diogu egitarauari eta definitzen zeintzuk izango diren jarduerak eta non eta alakoak. Zenbat urte daramatzazu kulturteknikari bezala Berriozarren? Pilo bat, 36 urte. 36 urte, eta gauzak aldatu dira hasi zinenetik gaur arte? Bai, dezente. Batzuk urtez urteko programaketan ez duten abarituko aldaketa handiegirik, baina bai, bestelako herria zen garai horretan Berriozarrek, eta festak ere, egin berean, askoz ere ezberdinak ziren. Berriozar txikiagoa zen populazio aldetik,
aurrekontuak ere murritzagoak ziren, baita ere festak antolatzeko guneak eta infrastruktura guztiak bestelakoak, askoz ere eskasagoak, orduan bestelako festak ziren. Orduan bai, aldaketa handiak. Festetan urtez urte egiten dira montaje handiagoak, musika taldeak gero eta behar gehiago badituzte, eta jendeak ere gero eta gehiago eskatzen du baldintza hobetzeko zera horretan, ezta? Orduan, bai, aldaketak izan dira. Zer honka ditu herri bateko jaiak antolatzea? Batzuk, lehendabizikoa, saiatzen gara udalaren aldetik jaiak guztionak izateko, eta horretarako ezinbestekoa da jendearen eta elkarteekin, peinekin, kultur talde guztiekin kontatzea. Ezin da bulego batetik asmatu eta orduan bilera guztiak izaten dira konpartituak, bakoitzak bere proposamenak mahai gainean jarri, batzuekin aurrera egin, beste batzuk baztertu, orduan alde batetik ahalik eta zabalen jokatzea. Bigarrenetik, prestatuak izan behar dituzu leku batzuk jarduera horiek egin ahal izateko. Orduan infrastrukturena bada beti ere berritu behar den kontu bat. Ari gara horretan, baina beti ere lanak ditugu eta ikusten ditugu gabezi batzuk eta hurrengo urteetan horiei ekin ahalko diegun. Eta gero beste 11, oain ikusten ari gara eguraldiari begira. Hori ezin dugu guk programatu, baina horrek bai baldintzatzen duela festen kontu guztia. Eta gero baita ere kontatzea gustoak eta halakoak oso anitzak direla. Orduan saia dela guztiekin asmatzea, baina gutxienez saiatzea bai. Eta naiz eta bihar hasi jaiak aurreko astean egiten dituzu hainbat jarduera eta ekintzak, hori betidanik egiten duzue? Bueno, azken urte luze hauetan, bai, jaiak baino lehenago berez, karrikako giroa ere izaten da, eta egiten ditugu jarduera batzuk, beste momentu batzuetan, agian arrakasta gutxiago izango zituztenak. Aurten, hain zuzen ere, egin izan ditugu dantza jaialdi bat, hasteko eta behin, esan nahi dut, botxa txapelketa bat egiten dela, bada hemengo herri joku tradizionala, alde zaharrean egiten dena eta abuztu osoan zehar. Badu ohiturazko kontua da, baina parte hartzea handia, giro polita izaten da hor, eta abuztu osoan zehar, jende askok badu hor parte hartzeko modua. Finala, hain zuzen ere, ostegun honetan izango da. Baina jardueran aldetik, aurten antzerki talde bat ekarri genuen oso kontu berezia eskaini ziguna. Hain zuzen ere, alde zaharrean dugun garbitokian, bertan eskaini ziguten trapuzikinak izeneko antzeslana, eta badu zerikusirik hain zuzen ere garbitokietan lan egiten zuten emakumearen lanarekin. Hemen berrezarren ezagutu izan dugu, ezagutu izan zuten alde zaharreko etxe askotan, nola emakumeek garbitzen zituzten Iruñako etxe honetako jendeak ekartzen zituen arropak garbitzera eta hori bilakatu zen lanbide. Eta naiz, programarekin hasi aurretik, badago hainbat udalek antolatutako kanpaina batez, drogen kontuan edo, konta iguzu pixkat zertan datzan kanpaina hori? Bai, hemen gizarte zerbitzua da horretaz arduratzen dena, eta batez ere bultzatzen dutena bada. Ezaguna da, festetan, sustantzia ezberdinen konsumoa areagotzen dela, alkoholak zer esanik ez, baina baita ere bestelakoak, eta kontua hori prebenitzeko, gehiegikeriak ez izateko, horrekin egiten dena bada, kanpaina informatibo batzuk, programan bertan badugu horren aldeko bat, karteleria, baina batez ere herriko txoznak montatzen dituzten elkarteekin, peinekin, tabernariekin ere lantzea eta ze informazioa eskaini dezaketen eta baita ere momentu batean zerbait gertatu ezkero nola jokatu ere. Imaginatzen dut programa berri bat sortzerako orduan badaudela beti eta urtero errepikatzen dituzuen ekitaldiak, ez? Zeintzuk dira horiek? Gehienak. Gehienak. Jende askok esaten digu oso programa errepetitiboa dugula, eta egia esan horrela da. Hain zuzen ere, abiatzen garelakotz
ondo ateratako jardueretatik. Hortan, esan beharko da, asteko eta behin txupinazoa, leku bakoitzean badu bere lekua, ordua eta hemen esan behar da arratsaldeko 6etan egiten dugula, ohiturarengatik, ez besterik, eta herriko plazan egiten dugula. Beste leku askotan udaletxeetan izaten dela, eta hemen erabaki politiko bat izan zen duela urte asko, eta naizela nolabait jendearen pare jartzea eta ez ezberdintzea hori udalean daudenak eta azpian daudenak, eta hori dela eta egiten da plazan. Eta, horrek izaten du, ez dakit, puntu berezi bat ematen dio, eta bertan elkartzen da, peña guziak, bakotza bere pankarta, bere txarangarekin, erraldoi konpartxa joaten dela, dantzariak ere izaten dira, musika banda, eta horren inguruan ere, banatzen dugu herri askaritxo bat, plazan dagoen guztiendako. Nork jaurtiko du aurten txupinazoa? Iruñalde zentroko adineko pertsonek. Aurten ez da berria, 5 urte daramatzaia da zentroak, baina aurten ireki da baita ere zentro de dia izeneko lokala, nolabait dependentzia gradu gehiago duten pertsonendako, eta hor ari dira lan eskerga egiten urtean zehar, oso polita izaten da baita ere komunitate osoarekin duten elkarlana eta aurten hoiei eman zaie txupinazo botatzeko aukera, oso gustora hartu dute, eta ziur naiz oso nabari izango dela. Eta bozkaketa hori herritarren artean egiten duzu edo udalak erabakitzen du? Udalak erabakitzen du, eta hain zuzen ere alkatetzak. Planteatu da zenbat aldiz hori bozkaketa ematera, eta gauza bat dela eta edo bestea dela eta baztertu izan da. Bozkaketa horiek, herri bozkaketetan oso zaila da bermatzea nolabaiteko parte hartze, gutxienezko parte hartze bat. Bai honetarako, bai beste gauza batzuetarako. Orduan, bozkaketa horietan askotan gertatzen da oso jende gutxiren bueltan erabakitzen dutela baita ere zeinek bota, zeinek ez bota. Hemen horrela egiten da, ez dut esango ongi edo gaizki, baina horrela egiten da. Txupinazoa eta gero zer egonen da? Plazan nola botatzen dugun, eta plaza hori gero dantzaldirako lekua denez gero, saiatzen garena bada jendea hortik gero bideratzen leku ezberdinetara. 3 jarduera izaten dira, bata aurrei edo txikiei begira, magia ikuskizun bat izango dugu Emaileen plazan azpietan, jende gazteari begira eta peinetan aritzen den jendeari begira, peinen arteko egiten da futbito txapelketa bat, eta finala izango da zazpietan. Orduan, futbitoa izateaz aparte horren inguruan montatzen den giroa oso polita izaten da. Eta, helduak edo zahar jendearen dako musika bandak eskaintzen ditu dantzatzeko pieza batzuk Donostebe plazan. Orduan, saiatzen gara jendea plazatik bideratzen, eta gero 8etatik aurrera berriro ere dantzaldiari ekiteko. Eta orduan gero ostegunera pasako ginateke. Ostegunean badago herri zaharrean egun nagusia, zer prestatzen duzu egun horretan? Oso bitxia da, azken urte hauetan egin izan duguna bada alde zaharrerako, herri zaharrerako, berriozarren sorrera dena, egun bat gordetzen. Beti ere mantendu nahi izaten dugu sustraiekiko lotura hori. Eta bertan egin daitezken ekitaldiak baita ere badira bestelakoak herri txiki batean egin daitezkenak. Hor hasten gara ohiturazko eta usadiozko jarduerekin. Izaten da neska mutil nagusien momentua, bai dantzaldia eta otamena. Bere garaian pertsonai horiek izaten ziren festak antolatzen zituztenak. Herriko gazteen artean elkartzen ziren eta aukeratzen zuten urte horretan zeintzuk izango ziren arduradunak. Kasu honetan, maiordomoak erderaz neskamutil nagusiak. Eta horiek dirua bildu, otorduak eta jan eta edatekoak kontratatzeko eta batez ere musika kontratatzeko. Oain, nolabait zentzu hori, pertsona horiek ez dira gero festak antolatzen dituzenak, baina bai mantendu dugula tradizio hori. Jantzen dira modu berezi batez, horiek dira gero ere dantzaldiari hasiera ematen diotenak, otordua banatzen dutenak, orduan horren inguruan goizean batez ere antolatzen da eguna.
aipatutako botxa txapelketaren finala ere goizetan izaten da, dantza taldeek badute bere emanaldia, eta gero arratsaldearekin lotzeko badago bazkari bat, bazkari eta gero herriko etxe guztietatik ronda kopera izango da, orduan, musikaz lagundurik, bueltatxo bat emango zaio alde zaharrari, aurrendako jolasak izango dira, dantzaldia ere izango dugu 8:00 aurrera, hori baino lehenago ere ezin falta txokolata da, eta nolabait arratsaldeko formatu horri bukaera ematen zaio, jada dantzaldia, eta orain arte zezentzuzkoarekin. Aurten alde zaharrean ez da zezentzuzkorik izango. Azken urte hauetan areagotu da hor beldurra, suteak pizteko eta horko biztanleei kasu eginez erabaki dugu ez jartzea eta karrikiri batzuekin emango diogu bukaera arratsaldeko saioari. Hortan izaten da gero jende aldetik aldaketa, nolabait familiar moduko edo giroko kontu horiek bukatzen dira, eta gauean bai izaten dela hor batez ere jende gaztearen momentua. Hor izaten da dantzaldia, gero oso kontu bitxia, bada nolabait kalzonzillada, kulero tangada deitzen den lasterketa bat, oso farregarria, gaueko 3:00, jendea beroa izaten duenean, arropa soberan izaten du, eta egiten da oso modu farregarrian eta giro honean halako lasterketa deitu albaldin bada zaio, eta segida ematen zaio gero DJ batekin. Eta galtzontzillo horren tradizioa nondik dator? Ez da oso zaharra, azken zakite zer esan, 10-12 bat urte daramatza antolatzen, modu herrikoian sortu zen, eta egia esan, bada gauari bere tokea ematen diona, parte hartzea oso handia da, eta orain bilakatu da ezinbesteko kontu bat. Aurten euria egiten badu ere jendea animatuko da? Ostegunerako ez dute ematen, ez dute ematen, salbatzen dugun sikiera egun hori, eta nik uste baietz, ordu horretarako jendea nahiko animoso dago, orduan funtzionatuko du horrek. Ostiralera joaten bagara, nola hasiko dugu eguna? Batez ere aurrendako programazioarekin. Erraldoi konpartsa aterako da, ibilbide bat egingo du Berrozarko zonalde batetik, gero baita ere Gaztegunetik izango da rokodromo bat, aurrei begira, txotxongilo emanaldia, eta halako jarduerak ditugu batez ere aurrei eskainiak. Eta gero arratsaldean, hasiko gara beste jarduera batzuekin, badira baita ere apar festa deitzen duguna, aurrendako eta horiek izaten dute freskatzeko aukera, eguraldiaren arabera arrakasta gehiago edo gutxiago, eta musika emanaldiekin ere segituko dugu. Flamenko jaialdia, herriko taldeekin izaten da arratsaldeko 7:00, eta 8:00 izango dugu jada dantzaldia bai Eguzki plazan, baita Ilargi parkean. Ilargi parkean antolatzen dira batez ere kontzertuak eta formatu handikoak, eta aurten agian festetako garrantzitsuena izango da Tropado Karaio eskainiko duena, Ebaristo jotzen duen taldean. Orduan pentsatzen dugu horrek jende asko erakarriko duela, eta hortik abiatuko da ostiral arratsalde gaueko giroa. Segida izango du gero horrek ere gaueko kontzertuekin. Hortan izango dugu besteak beste Juantxo Eskalari, eskalari taldekoak. Orduan gauekoak ere pentsatzen dugu funtzionatuko duela. Hor hasten da baita ere euria egiteko arriskua. Leku hori babestua daukagu, beste batzuk ez. Eta larunbatean? Larunbatean, egun nagusetariko bat badugu. Erraldoi konzentrazioa badugu goizean, baita ere izaten dugu bigantxak antolatzen ditugu, larunbat eguerdi eta arratsaldean, eta igande eguerdi eta arratsaldean ere. Hauek ere euriaren arabera egingo ditugu, eta hortan gure jardueraz aparte baita ere esan behar dela peinek antolatzen dituzten jarduerak
Bazkariak direla, txarangarekin irteerak, musika kontzertuak, batez ere pilatzen dira guztiak ostiraletik igandera. Orduan horrekin guztiarekin giro majua izaten da. Gero arratsaldean betiko moduan dantzaldia Eguzki plazan eta kontzertuak ere Ilargi parkean. Hortan ere azken urte hauetan indarra hartu duen beste jarduera bi. Alde batetik herri kirola erakustaldia, hemen Berrizarren badugu talde bat, hain zuzen ere duela urte asko sortu zena peinen arteko txapelketa batetik. Hor jendeak segida eman zion eta sortu zen herri kirol taldea. Eta beti antolatzen dute proba bat Ilargi parkean bertan, kontzertuen eremuan, baina arratsaldez, eta oso arrakastatsua izaten dena. Eta baita ere pilota partida. Azken urte hauetan profesionalak ekartzen ditugu hor jaialdi batean, gure frontoia aforo handikoa ez denez gero beti betetzen da, eta bai saiakera egiten dugula herriko pilotari profesionala bertan izaten, Jon Mariezkurrena. Aurten ere horrela izango da. Peinek hemen garrantzi handia dutela esango zenuke? Bai, urteen arabera eta barne pertsonak zenbat mugitzen duten arabera gehiago edo gutxiago izango da, baina azken urte hauetan indarra badaukate, parte hartzen dute festen prestaketetan, jardueretan, baina gero baita ere badute horiek bere programazio berezia eta indartsu eta potente izaten dena. Askotan dena irekia, udalaren aldetik diruz laguntzen ditugu zenbat jarduera, gastronomikoak kenduta, eta baldintza da beti ere irekia izan behar dela populazio osoari. Baina horretaz aparte jarduera asko egiten dituzte kalean bertan. Orduan kale giroa horiek indartzen dute. Orduan badute bere indarra, bere jarduera, eta segide izaten dute jende gaztearen aldetik. Nabaritzen duzu larun batean kanpoko jendea etortzen dela gehien bat? Bai, baina ez horiek larun batean. Musika kontzertuen araberako kontuak izaten dira. Orduan, iaz adibidez Sutagar ekarri izan genuela ostiralean eta oso nabarmena izan zen. Jende uholde bat etorri zitzaigun. Aurten pentsatzen dugu horren aldetik zerbait izango dela. Bai ostiralean, bai gero gaueko kontzertuei begira. Ez soilik horrekin. Ostegunean aipatu dugun Alde Zaharreko gaua, bere txikitasunean ere bada inguruko jendeak ezagutzen duena eta horretara mugitzen dena. Baina bai, eta gero formato familiarra dela eta erraldoi konzentrazioak bere publikoa izaten du, igandean baitugu kaldereteak eta hor batez ere familia eta kuadrilen arteko kontua izaten da eta baita ere familiak beste familiarra konbidatzen dituzela, nabari izaten da bai. Eta igandean egiten duzue gaixoani bezalako zerbait edo nola egiten duzue agurra jaiei? Ez, modu sume batez. Dantzaldia bukatzen denean, gutxi gora bera 10 aldera, gaitariek egunero jotzen dituzte herri dantza batzuk, oso baita ere momentu polita izaten da, zeren izaten da gauza bakotzak bere segide izaten du. Dantzaldia bukatu, gaitariek bere piezak jo, eta zezentzuzkoa. Eta igandean, zezentzuzko eta gero, botatzen dugu bateria luminosa deitzen den su artifizialen moduko zerbait, baina askoz ere polborak gutxiago daukatenak beste formatu batean, eta horrek albideratzen digu plazaren ondoan egin ahal izatea. Ez baitugu kristoren lekua gorde behar ziurtasunarako. Eta horrekin nolabait ematen diogu bukaera festei. Batzuk hala ere segida ematen diote gauean eta hori beti ere libre, baina modu ofizialean horrekin bukatzen dugu. Nola egiten duzue kontzertuen edo taldeen aukeraketa? Ze zaila da ez? Oso. Beti istiluak liskar txikitxoak daudez, hau ez dut gustoko, hau bai? Bai, batez ere ezama gure gainetik kenduz. Gaztetxean eta gaztegunean ibiltzen diren gazteei eta gazte elkarteei hoiengan jartzen dugu kontua, hor bada ordezkatua jende gazte asko, eta hoiek ekartzen dituzte proposamenak. Proposamen anitza, zeren hor denetariko gustuak ere badira. Askotan
jotzen dugu esatea, gaztetasuna, gazteriak esan digu, gazterian aldetik, 11 gustu ezberdin ere badira. Saiatzen gara nolabait horri bidea ematen eta programazioan talde ezberdin batzuk sartzen. Hori erabat ezinezkoa da guztiekin asmatzea, orduan beti ere batzuk esango dute gurea badagoela eta gure gustokoa ez. Baina batez ere proposamena hoien esku jartzen dugu. Eta gero beti ere, herrian ere ezagutzen ditugu. Eta baditugu zenbat musika talde eta folklore taldek eta hori, guzti horiek ere beti ere kabide izan behar dute programan jakina. Esango zenuke geroz eta gazte mugimendu handiagoa dela hemen? Bai, azken urte hauetan nabaritu izan da. Ez dakit zer ikusirik duen pandemia eta geroko giroarekin, baina iaz oso nabari izan zela. Antolatzen dira jarduera batzuk, adibidez gazteek antolatzen dute bazkari bat txupinazo baino lehenagokoa. Eta urtez urte gero eta handiago izaten da. Aurten, ez dakit zenbat joango diren, baina sikera materialaz aurkiak eta mailak 500 lagunendako eskatu digute. Orduan, gero kontua da, nola horri segida ematen zaion urtean zehar, baina bai, nabari da jende gaztea badagoela eta inplikatzeko asmoarekin. Zenbateko aurrekontua dut Berrizarko udalak jai batzuk antolatzeko? Erreza da esaten, 106.000 euro jardueretan. Bertan ez dira kontu guztiak sartzen. Pertsonala, infrastruktura eta beste gauza batzuen aldetik hor ez dago aurrekontuan. Hori bada batez ere kontratazioetarako eta jarduerak antolatzeko erabiltzen dena. Hor konparaketak egin daitezke beste herri batzuekin, baina hori da guk aurten duguna. Iaz baina zerbait gutxiago, zeren iaz pandemia eta gero nolabait ulertu zen egin behar zela programazio berezia, baina, sikera antolaketan aritzen diren talde guzien iritziz, segurazki handitu beharrekoa. Ze alde ditu pasaden urteko programak honekoari begira? Nahiko antzekoa esango nuke, bai sartu direla jarduera berri batzuk, ez dakit berri esan, programan gutxienez berriak. Batez ere alde zaharrarekin zerikusirik dituztenak. Sartu da hor kanpai errepike demostrazio edo errepikea egitea. Baita ere maiordomoek banatzen duten askari otordu horretan sartuko dela Iruñerrian oso ohikoa den errelleno egitea. Zeren hori badugu herri zaharreko ohitura, eta azken urte hauetan txerrikiak banatzen ditugu, eta aurten batzuk ekin diote relleno egiteari, eta hori banatuko da. Baita ere ohiturak, baina naiz eta hemengo alde zaharreko jendeak ezagutu izan ez duen, piperro pilak egitea. Bere garaian edo badugu idazki batzuk non esaten duten maiordomoek piperro pilak banatzen zituztela. Eta, bai, zenez bai badakigu zer diren, baina ez dakigu nolako piperro pilak zehaz nola egiten zituzten. Eta aurten, horren aldetik egingo da saiakera bat. Badira beste batzuk beti ere, normalean, talde ezberdinetatik sortzen diren jarduerak edo proposamenak. Kalzonzilladarena ez da berria, baina aurten proposatu ziguten. Jarri programan. Jarri dugu programan. Ez denuten jartzen programan normalen. Denetarik izan da, urte batzuetan bai, beste batzuetan ez. Hortan bada ulertzea, zer da, herri ekimen bat eta ez du zertan izan behar, edo merezi du iragartzea, segun eta nola ulertu izan den, sartu da programan edo ez da sartu. Egiten da. Beraz, tradizioa mantentzen den jaiak, ez? Mantentzen dituen jaiak dira. Saiatzen gara. Esango dut, egia esan, alde zaharrean mantentzeko eta hori badago hor asmo garbi bat. Bestela, herri mailan 10.000 biztanle baino gehiago duen herri batean, oso zaila da festak antolatzea halako leku txiki batean. Esan behar da, horrekin batera, baita ere hemen beste jarduera osagarri batzuk ere izaten direla. Aurrei begira, baita ere dantzaldia, bestela hor jende guztia ez baitzaigu sartzen. Baina bai, asmoa hortxe dago eta gure guztion asmoa bada bertan mantentzea. Ez soilik hori baizik eta alde neurrian ere indartzea. Ez dakit hemen baduzuen zuriz janzteko ohitura edo?
Bai, jendea txupinazoari begira gutxienez, pues bai jantzen dela nahiko txuri, gero hortik aurrera bakotzak berea egiten du, baina bai, jantzen da, baita zapiarena, eta bai, hori mantentzen da. Eta bukatzeko zer dute Berriozarko jaiek beste herri batzuek ez dutena? Zaila da izaten, esan gut, hor herri asko badira, beti ere parekatu beharko ginateke inguruko herriekin, ez dakit, badute nolabaiteko nortasuna, leku bakotzean dutenak. Zertan datza, zaila da esaten. Gure indargune bat bada, hori, nolabait prestaketetan nola guztien ekarpenak hartzen diren eta hori. Ez dut uste hori berritasun ikaragarria denik, baina, saiatzen gara horri sikera, hori mantentzen edo indartzen baita ere. Gero, baditugu jarduera batzuk oso propiok direnak, alde zaharreko kontu guzti horiek, beste batzuk, txupinazua non eta nola bota, eta hori, halako zerzelada batzuk baditugu. Eta gero, beste gauza batzuk beti ere zalantzan daudenak. Bigantzen ikuskizuna bera edo halakoak. Eta gero, herrian baditugu zenbat kultur talde edo folklor talde, orduan, horiek beti ere izaten dira gure programazioaren ikur edo euskarri bat. Erraldoiak direla, musika banda dela, txarangak beraiek ere badirela, dantza taldeak, flamenko taldeak, guzti horiek izaten dute kabida gure programan, eta egia esan, ez da berdina ekartzea txaranga bat beste nonbaitetik edo propio izatea, edo dantza taldea. Zeren horren inguruan ere sortzen baita bestelako mugimendua. Eguraldiaren aurreikuspen txarrak daudela aipatu ditugu, prestatu dituzue gauzak euria egiten badu edo nola ginen duzue? Alden neurrian. Kontua da, festa guztiak badaude prestatuak kalean egiteko. Berez baditugu estalpean kontu batzuk, adibidez, Ilargi parkean egiten ditugun kontzertu guztiak, aterpean daude, eta horiek beti ere aurrera egin ahal izango dute. Beste batzuei saiatuko gara nolabaiteko alternatiba bilatzen, baina gauza askok ez dute. Erraldoiak edo karrikatik ateratzen dira edo bestela ezinezkoa izango da. Txarangarekin estalpe batzuetan egon daitezke, baina berezkoa dena bada karriketatik kalejiran ibiltzea. Bigantxekin ez dakiz ere egingo dugun. Kaldereteak edo egiten dira karrikan edo ez dira egiten. Berdin zezenzuzkoa edo bestelakoak. Orduan, zaila da, berbenak, orkeste jo dezakete, baina jendea aurrean ez da egongo. Orduan, gauza batzuk salbatu ditzakegu, baina beste askok erabat baldintzatuta egongo dira. Baina gauzak alda daitezke ez? Bai, oraindik ere larunbata eta igandeari begira, prebisioak hutsekin dezakete. Momentuz, bihar txupinazoaren eguna, zer esaten dute? Salbatuko dugu. Salbatuko da, ez? Hori da. Asteko eta behin, horri begira jarriko gara. Eta zuk kulturteknikari gisa jai eginen duzu edo bakarrik lan? Ni oso zuzua naiz eta lanarekin aski daukat. Bai? Naiz eta hemen bizi oso juerga gutxi egiten dut, batez ere eguneroko lanak ez baitit indar ikusten gaueko edo beste momentu batzuetarako juergarako. Orduan, zoritxarrez esan behar dut. Zintzo, ez? Zintzo egian. Familian ez dute hori eskertzen. Bueno, espero ezagun besteek zure parte ez disfrutatzea, ez? Jaiak? Batez ere horri begira egiten dugu. Nik behintzat, badakit lan handiko egunak direla, baina pozgarriena izaten da, jendeak disfrutatzen ikusten duzunean, hori izaten da nire pozgarria. Bueno, Fermin, plazer bat izan da, espero ezagun eguraldia hobetxa, edo gutxienez, mantentzea eta hori gutxi egitea, eta jendea ondo pasatzea, entretenitzea, divertitzea, eta naiz eta zuk esatera, ondo pasa. Saiatuko naiz. Bale, mila esker. Mila esker, Fermin. Zuei.
Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.